Egunon guztioi, eta eskerrik asko Euskal Herria Baterak antolatutako ekitaldi honetara etortzeagatik. Aberri-egunaren testuinguruan, hain zuzen ere, bateratasuna bultzatu nahi duen ekitaldi honetara. Eta mila esker, baita ere nola ez, Euskal Herria aintzat hartzen duten fundazio guztiei, aurten ere testu bateratua dakarte, eta galdetu diegunean, ea nola adierazi dakiokeen munduari Euskal Nazioa zer den, proposatu digute kanpokoen begiradatik egitea. Eta halaxe egin dugu. Honela dio testuak. Nor garagu? Zer garagu? Askotan galdetu ohi diogu hori euskaldunok gure buruari. Menderatu gaituzten estatuek gugan ezarri nahi izan duten ukazio nazionalaren ondorioz. Gure historia, hizkuntza, kultura eta tradizioak ez soilik zapaldu, baizik eta gutxietsi ere egin dituzte. Argudiatuz, gure nazioaren izaera imaginatua dela. Horrela, gure kontzientzia nazionala zalantzan jarri asmoz. Bestelakoa da halere errealitatea. Eta gure lurrak zeharkatu edo kanpotik gurera etorritakoek aski argi idatzi dute gure lurren eta herrien izaera propio eta ezberdindua. Ez gara gu izan, kanpokoa baizik, guk baino argiagoa izan duena hori. Guk baina argiago izan duena hemen, herri bat izan dela eta badela. Zer garen eta nor garen argi ikusi duena. Euskal Herria, frantses, ingeles edo alemanek aspalditik erabili ohi zuten duten terminoa da. Landes Baska, Terre Basque, Basque Country, Eskuel Herria, Euskal Herria, eta bertakoak, albaskizia, basken, baskon, euskaldunak, Orson Wellesek argiki gogoratu zigun zer ginen, honela esan zuenean. Ez, hemen bizi direnak ez dira ez frantsesak, ez espainiarrak, euskaldunak dira. Eta lehenago, Alfred von Wolfsogenek 1852 urtean espresuki ondoko hau aipatu zuen. Euskaldunak besterik ez duten nahi izan. Are lehenago, 1789an Humboldtek Goetheri idatzitako gutunean. Inoiz ez dut ezagutu, hain izaera nazional markatua mantendu duen herririk. Victor Hugok 1853an zioen bezala delako. Euskalduna, euskaldun jaiotzen da. Euskaraz mintzo da, euskaraz bizi da, eta euskaldun hiltzen da. Etienne Duilluik 1817an Frantziar herrikidei esan zien. Euskal nazio txikiak ez du beste inoren antzik. Eta John Adamsek ere argi izan zuen Euskal Herria bisitatzean 1780 urtean. Eta honela idatzi zien Amerikarrei. Herri harrigarri honek bere aintzinako hizkuntza, izaera, gobernu legeak eta manerak gorde ditu. Aldaketarik gabe eta Europako beste edozein naziok baino luzaroago. Nor ginen soilik ez, baita gure lurraldea, zein zen ere argi izan dute gurera gerturatutakoek. Horrela, 1886 urtean, Arnoldo von Harpfetek garbi zuen zein zen gure lurraldaren hegoaldeko muga eta honela azaldu zuen. Bianaren ondoren, harrizko zubi baten gainetik igarotzen da Ebro izeneko ibaia.
non Nafarroako erresuma amaitzen den, eta beste aldetik, Espainiako herrialdia hasten den. Bai eta Alejandro Dumasek iparraldakoa ere, 1856 urtean, argiki hauxe adierazi zuenean. Hizkuntzari eta janskearari dagokienez, Baiaunakoak ezin dira frantsetzat hartu. Argi zuten atzerriko idazleek, zazpi herrialdetako herritarrek osatzen dutela Euskal Herria. Auguste Dufouren 1854an emandako iritzian, Nafarroako populazioa baskoi enbor baskoikoa da, eta baskongadoak edo euskaldunak ere enbor baskoiaren parte dira, eta zaletasun handia dute euren privilegioekiko, independenteak egiten baititu nolabait. Hegoaldeari buruz, Luplek 1833an zioenez, herrialde hau ia erabateko askatasuna duten 4 probintziek osatzen dute. Benetako errepublikak dira. Argiago oraindik Catherine Douglasek 1919 urtean. Bere banaketa politikoa 7 probintzia hizpek osatzen dute. 7ak bat. Euskal nazioen eta historien eskualerria. Mugak bereizten ez zuen herria. Baina Pierre Marienek 1909an gogoratu bezala, inguruko 2 estatu handien masan ito ziren. Jaun gorenak errekonozitu behar izan zituzten, naiz eta eurek izaten jarraitu euskaldunak edo nola ere. Eta horrela, ez da harritzekoa, gurean ere aspaldian sortu izana, 2 estatu handi hoien aurrean nazio bat osatzen dugunaren ideia. Joaquin Landazuri arabarrak, Dominik Josef Garat Lapurtarrak, Agusti Xao Zuberotarrak eta Arturo Kampion Nafarrak adierazitakoari, gorputz politiko argia eta bete-betekoa emango zion Sabino Aranak honako hau adieraztean. Euskaldunon aberria, Euskadi da. Gure nazio izaera horrek izan du islarik ordutik ona habitaturiko euskal egitasmo desberdinetan, eta horrela azaldu dute gure ordezkariek besteak beste. Lizarrako estatuto egitasmoan ondoko hau irakur zitekeen. Araba, Gipuzkoa, Nafarroa eta Bizkaiko egungo probintziek osatzen duten Euskal Herria entitate natural eta juridikoa da, berezko nortasun politikoa duena. 1963ko itsasuko agirian, hauze, lurraren, arrasaren, mintzairaren, ohituren aldetik, herri bat eta bakar bat gira, iragan denborako eta egungo nahiaz, nazione bat gira. Edota Ibarretxe lehendakariaren estatus politiko berrirako egitasmoan, Euskal Herria nortasun propioa duen herria da, Europako herrien multzoan. Eta errealitate hori, atzerritarrek behin eta berriro adierazi digutena eta gure zen propiotik argi datorkiguna, mundu osoari helarazteko asmoz ospatu zen lehen aldikoz aberri eguna 1952 urtean, Euskal Nazioaren eguna. Besteak beste hemen, Campos Elíseos antzokian. Eta horregaitik gaude ere hemen, berau ospatzen. Euskal Nazioa badela herrikidei, munduari, eta batik bat berau ukatu nahi dutenei ozen aldarrikatzeko. Urtero gure izatea ukarazi nahi digutenen aurrean zutitu eta euskaraz mintzatzen, gu zer garen eta nor garen
7 haizetara adierazteko eguna ere badelako hau. Nor garagu? Zer garagu? Euskal nazioa garagu.
Gaur, aberri eguna da, eta egunak argitu du Euskal Herri osoan, urteko beste edozein egunetan bezala. Eguzkia atera da, ala ez, ia ordu berean gure herriko hainbat lekuetan. Egunon. Egunon. Buenos días. Bonjour. Egunon. Euskal Herri asko daude, Euskal Herri honen barruan. Bizimodu asko daude, Euskal Herri hoietako herri bakoitzean. Herri bakoitzeko, etxe bakoitzean. Esaterako, Euskal Herriko edozein lekutan, irratia pizten dugu. Euskal Herria irratian, Metropoli Forala. Goizeko 7 dira. Euskadi irratian. Askok edozer dute, baina agian askok irrati bera sintonizatzen dugu. Agian askok hizkuntza berean. Egunon guztioi martxoak 11 ditu gaur. Kaixo, entzuleo, kongietorri sokaren itzala saiora aspaldiko partez. Egunon, gaztea irratiari dagokion. Euskal gizakia lanera doa. Igogailuan ondokoarekin zerbait komentatzen dugu. Zortzigarrena. Zortzigarrena, hirugarrenean, ongi, sai. Nik ezin ditut Palestinako irudiak ikusi. Min egiten didate. Gainezka, ez da? Oso. Munduko edozein lekutan egin daitezkeen komentarioak dira. Baina tarteka, Iepa, ze atzo aldetik ze? Aurten bai! Aurten bai, lehenko urtean zer gertatu zen. Iaz ere... Bueno, gai aldatuko dugu. Hobeto, bai. Esan omen didate Araba aldetik onjo pilo bat atera direla. Joan ezinen, ez da? Gu gorritik izan duga, bai, Nafarruan. Eta zelan? Onjo, ongi. Onjo baino pertsona gehiago zeon, baino Euskal Herri erdian, badakizu. Bai, eta nortzu joan zineten. Familikuk, elkarrekin denak eta gustora. Bai, gustora. Jo, ez, Egia esan, bai. Bueno, Bai, ongi, bueno. gure haurrak eskolara doaz, eta ekialdean, mendebaldean, iparraldean edo hegoaldean, zailtasun gutxiagorekin edo gehiagorekin, baina gure haur gehienek euskaraz ikasten dituzte ikasgaiak. Oraindik ere, oinarrizko zailtasunak ere baditugu baina. Bestelakoa da gero, euskaraz egiten duten ala ez. Izan ere, gure haurrek ez daukate errez Euskal Herrian euskaraz bizitzea. Besterik da, oraindik ezin dugula jolastu PlayStationean euskaraz, edo Xboxen, edo Monopolin, edo, gauza gehienetan. Bai. Reproductor a la izquierda. Tiro fulminante activado. Recoge la fruta del camino. Bai, vamos. Ona. Aizu. Zergatik hiltzen hauzu ni? Ezin direla Marvel pelikulak euskaraz ikusi. Marka handiek ez dutela euskaraz iragartzen. Aplikazio ia guztiak erderetan direla. TikTok, Instagram eta abarretan gaude. Konparazioan ez gara asko.
Baina hor gaude, edukiontziak gazteleraz eukitzera behartuak oraindik, baina gure bideo viral propioak ditugu, 7 lurraldetan zabaltzen direnak. Munduko bestenaz gain, hainbat lekutatik, hainbat jende desberdin, webgune jakin batzuetan sartzen gara. Komunikabide nazionalak ditugu, mugaz gaindikoak, probintzialak eta lokalak. Bakoitzak Euskal Herri bat ikusten du, baina denek ikusten dute Euskal Herria inplizitoki. Kalean goazela, elkar ezagutzen dugu gizartean. Hei, jepa, zemuz? Ui, haupa. Ongi, ergi. Bere familia Gipuzkoarra da edo, oinatikoa. Egunon! Tipa honek ez daki euskeraz, jo behintzat egunon esaten du. ¿Quién me iba a decir a mí que yo diría egunon? Beste zerbait ere partekatzen dugu. Gertakizun politiko historikoengatik herri guztietan dago elkar agurtzen ez duen jendea. Batzuetan, lurralde guztietako milaka euskaldunok bat egiten dugu, eta Euskal Herria bat gertatzen da. Lortu dituzu ertzainaken kontzerturako sarrerak? Ke ba, web orria kolapsatuta dago. ¿Qué me dices? Agortu egingo ziren ez dakit. Joder, Euskal Herri osoa ari gara hor saka. Ya te digo. WhatsAppez elkarrekin partekatzen ditugu berriak, gure komunitate kulturaletan. Berri komunak dira, berri onak eta berri txarrak. Entzun dozue Gorka Urbizun azkenengo diskua? Buah, chaval, brutala. Primo, ¿has oído lo que ha sacado el puto Gorka Urbizu? Entzun dozue Gorka Urbizun azkenengoko disku? Super guapure! Tu, entzun dozue Gorka Urbizuketara daben disko berrixa? Kristonae! Izesan barrin, entzun alde Gorka Urbizun azkenengo diska. Kristona indik, Irten bide bat bada, ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Margotuko ditugu kolore berriak, lehena mauleen Eta gure talde kutxunak ditugu, mundukoak ere bai, baina hemengoak. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. 2 urtean behin korrika delako zerbait iragartzen dute, eta ea gure herritik pasatzen den eta ze egunetan eta ordutan izango den begiratzen dugu. Norbaitek begiratzen du Zuberoan, norbaitek egiten du Meatzaldean, norbaitek egiten du Herriberan, norbaitek egiten du Lea Artibain, Urola Kostan, Iruñerrian, Arabako Lautadan. Euskal Herri bat, euskararen herri bat marrazten du ibilbideak. Jode, aurten korrika astelenean goizeko 3:00, oi pereza. Larun batean 9:00, que buena! Berrian larun batean gaueko 10:00. Parranda imerko da, ez? Ozer. Tú, que la corrica pasa el viernes. ¡Juergón! Gozen.
Eta korrika pasatzen denean, zirrara batek astintzen du euskararen lurralde osoa, euskararen herria. Euskal Herria etengabeko zirrara batek astintzen du, zirrara nazional batek. Uztailaren 6an, Euskal Herriko edozein bazterretatik exodoan joaten gara Iruñera. Eta milaka Euskal Herritar batzen gara, Andra Mari Zuriaren plazan, Bilboko Areatzan, Baionako udaletxe aurrean, Donostiako alderdi ederren. Eta hoietatik milaka eta milaka bata zein besteko txoznatan elkartzen dira. Beste milaka asko hoteletako saloietan, alde zarretan, bakoitzak bere musikaren doinura dantzan. Bai, festa eredu bat dugu, bere argi itzalekin. Gure bizitzeko modu bat islatzen duena. Asko, antzeko gauzekin hunkitzen gara. Gertakizun nazionalak dira. Lurralde guztietan zabaltzen diren berriak, eztandak, ilusioak, une historiko konpartituak, non ezagutzen ez genuen jendea ere, besarkatu dugun. Gehiengook ezagutzen ditugun euskal erreferenteak ditugu. Pertsonaia historiko unibertsalak ditugu. Hemen asmatu edo sortu diren hainbat identitate adierazpen partekatzen ditugu, aintzinatik datozkigunak eta eraberritzen ari direnak. Marmitakoa ez da hola iten, esan berda. Baina itxura ona zeukan. Pinta ona zakan, oi, egila da, egila. Joera irrazional antzekoak partekatzen ditugu Euskal Herritar, askok eta askok. A ber, Jare, zer... Luis, ze moduz, zer? Bihar mendia igotzeko prest? A ber, Jare, bihar astelena da, favorez. Bueno, eta horregatik, venga. Ez dakit noa jo naiz, zuaileko harrita, o... Venga, zuk dinozun tokira, baina basatoz. Venga, bale, bihar. Bihar arte. Esaterako, aldapa bat ikusten badugu, igotzeko gogoa sartzen zaigu. Pagasarrira, Anbotora, Larrunera, Aiako harrira. Edurne Pasaban, Txikon, Everest eta Ikurriñak. Gure lurraldetik kanpo ere bada halako hainbat jende. Esaten ari garenaren isla bat, lagin bat, ezaugarri bat ez bada bestea konpartitzen duena. Munduko edozein lekutan Euskal Herritarrak izateak elkartzen duen jendea da.
Nire aita artzaina izan zen. Nire aitak pelotan jokatu zuen. Nire aitonak trenbideak egiten egin zuen lan. Eta gure amonak? Nire amonak Buenos Airesen euskera ikusi zuen. Ta nik, nire alabari, Sydneyn, euskera irakatsi nion. Baina Euskal Herrira etorri eta gazteleraz mintzo dira. Memoria historiko konpartitu bat dugu. Gertakizun historiko konpartituak dira. Memoria, gara. Borrokatu ezean, ez dago lortzerik. Ezer ez zaigu opari etorri, guk lortu behar izan dugu dena. Eta gero ere hala izango da, ezta? Eta honetaz guztiaz, ezer edo apenas ez dakien Euskal Herri zati handi bat. Euskal Herri berri bat dago, hor, gure auzok eta kaleetan. Ez dakite Irulegiko eskua zer den, ez Miluzeko zakua, ez Foruak, ez Mikel Laboa, ez Aberri eguna. Euskara ere ez dakien herria da. Etorkinak, B klaseko jendea eta baita goi klasekoa ere. Muga, herriak. Euskal Herri itxusia da. Gure erreportajetan agertzen ez dena, ez ipuinetan, ez kantuetan. Euskal identitate berriaren eraikuntzan, biharko Euskal Herriaren eraikuntzan egon behar luken Euskal Herria da. Gaur, Aberri egunean, gehienak Aste Santuko oporretan daude. Exodo bat joaten gara oporretara, egia da. Baina gure egunerokotasunak egiten gaitu herri, egiten gaitu nazio. Bilatu ala ez bilatu. Jaten dugunak, entzuten dugunak, mugitzen gaituenak, partekatzen dugun horrek, sustrato bat, logika bat, nebulosa bat. Jose Miel Barandiaranek esaten zuen, nola harremantzen garen galderari erantzuten diona dela kultura. Ehunka ertz ditugu, dozenaka xehetasun, errealitate matizatu, bizimodu zertzela da, errealitate sozial. Kontzientzia gehiago edo gutxiago izango dugu, ideologia bat ala beste bat, maila sozial bat ala beste. Hegoalde, ekialde, mendebalde, iparralde, baina bat egiten dugun partekatzen ditugun norbanako, pertsona, hiritar, biztanleri handi bat saretzen gaituzten hainbat ezaugarri ditugu. Auzo, herri, komunitate, nazioa bihurtzen gaituzten ezaugarri konpartituak. Ibai berdinen alboetan bizi gara, bailara berekoak gara eta paseatzen dugu. Haize berdinak ematen ditugu, txori berdinak entzuten ditugu, kantaurin bainatzen gara eta mendi berak ikusten ditugu. Tren eta autobus sistema berak ditugu eta gure haurrak eskola beretan itxoiten. Munduaren globalitatean, bizimodu globalean nola biziraun da gure erronka. Desagertu gabe, fosildu gabe, etengabeko eraldaketan, mundualdi bakoitzean egokituz, orain arte egin dugun bezala. Dena errezagoa litzateke noski, beste edozein naziok edo herrialdek dituen baliabideak izango bagenitu. Beste edozein nazio edo herrialdek duen burujabetza. Ez gara, inor baino gehiago. Ez dugu inork baino gehiago eskatzen. Baina ez da gutxiago ere. Gu Euskal Herritarrak gara. Eta gaur ere gure eguna da.
Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, Euskarari eman dio behar zuen tornuia, Euskarari eman dio behar zuen tornuia. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Bertze jendek uste zuten, ezin izkriba zaiteien. Bertze jendek uste zuten, ezin izkriba zaiteien. Orai dute porogatu, engainatu zirela. Orai dute porogatu, engainatu zirela. Euskara, Euskara, jalgia di dantzara. Euskara, Euskara, jalgia di dantzara. Bertzeak orok izan dira, beren goien gradora. Bertzeak orok izan dira, beren goien gradora. Orai hura iganen da, bertze ororen gainera. Orai hura iganen da, bertze ororen gainera. Euskara, Euskara, jalgia di mundura. Euskara, Euskara, jalgia di mundura. Orain daño egon baiz, imprimitu bagerik. Orain daño egon baiz, imprimitu bagerik. Ien goitik ebiliren mundu guztietarik. Ien goitik ebiliren mundu guztietarik. Euskara, Euskara, jalgia di kanpora. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Euskara, Euskara, jalgia di danzara. Euskara, Euskara, abil mundu guztira. Goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere. Depuis 2020, Euskal Batera n'a qu'un seul objectif, célébrer la Berriguna de manière unie, agir en tant que communauté et nous réaffirmer en tant que peuple. Et c'est dans cette optique que nous avons organisé cet événement. En effet, ce n'est que par l'unité que nous pourrons faire en sorte que notre peuple conserve sa culture, sa langue et son identité dans un monde globalisé où la précipitation et le profit l'emportent sur la diversité.
Quand nous disons ensemble, nous parlons d'une action conjointe entre la société civile, les institutions et les organisations sociales, d'une collaboration entre les territoires basques, d'un dialogue entre les différentes idéologies et les différents secteurs, afin que, dans notre pluralité et à partir de nos multiples perspectives, nous puissions nourrir le Pays basque et revendiquer notre pleine souveraineté. Pour notre part, nous nous engageons à essayer de faire un saut qualitatif pour cet événement, pour que cet événement ait son importance en 2025. Il ne nous reste donc plus aujourd'hui qu'à remercier toutes les personnes et tous les acteurs qui ont apporté leur soutien de diverses manières, et en particulier ceux d'entre vous qui sont réunis ici. Demain, nous célébrerons la Berri Eguna à l'endroit et de la manière que chacun d'entre nous choisira. Nous sentirons que nous sommes à notre place dans le monde, ni plus ni moins, que nous sommes. Bagara eta badugu, zorionekoak, gora Euskal Herri burujabea. Euskal Herria Batera tiene desde 2020 un único objetivo: celebrar la Berri Eguna de un modo unitario, actuar como comunidad y reafirmarnos como pueblo, y con ese fin hemos llevado a cabo este acto. De hecho, solo desde la unidad podremos asegurar que nuestro país mantenga su cultura, su lengua y su identidad en un mundo globalizado, en el que las prisas y el beneficio se imponen a la diversidad. Cuando decimos juntos, hablamos de la acción conjunta entre la sociedad civil, las instituciones y las organizaciones sociales, de la colaboración entre los territorios vascos, del diálogo entre diferentes ideologías y sectores para, en nuestra pluralidad y desde nuestras múltiples perspectivas, alimentar el solar de Euskal Herria y reivindicar nuestra plena soberanía. Por nuestra parte, nos comprometemos a intentar dar un salto cualitativo para que este evento tenga su importancia en 2025. Por lo tanto, hoy solo nos queda agradecer a todas las personas individuales y los agentes activos que nos han hecho llegar vuestro apoyo. De diversas maneras, de muchas formas, a este acto, en especial a quienes se han dado cita aquí. Mañana celebraremos el Berri Eguna en el lugar y del modo que cada uno elija. Sentiremos que estamos en el mundo, ni más ni menos. ¿Qué somos? Bagara eta badugu, zorionekoak, gora Euskal Herri burujabea. Euskal Herria Baterak 2020az geroztik helburu bakarra du. Aberri eguna bateratasunean ospatzea, komunitate gisa jardutea eta herri gisa geure burua baieztatzea, eta horregatik burutu dugu ekitaldi hau. Izan ere, mundu globalizatu batean, non presa eta etekina, aniztasunari gailentzen zaizkion, batera soilik ziurtatu ahal izango dugu gure herriak bere kulturari, hizkuntzari eta nortasunari eusten diela. Batera diogunean, jendarte zibila eta gizarte erakundeen arteko elkarrekintzaz ari gara. Euskal lurraldeen arteko jardunaz, askotariko ideologia eta jendarte sektoren arteko elkarrizketaz. Gure aniztasunean eta gure ikuspegi anitzetatik, Euskal Herriaren orubea elikatzeko eta gure erabakimen osoa aldarrikatzeko. Guk gure aldetik jauzi bat egiteko konpromisoa hartzen dugu. 2025an burutuko dugun ekitaldi eta ospakizun honek garrantzi handia izan dezan. Beraz, gaur eskertu besterik ezin dizuegu egin, modu desberdinez hemen agertu zareten guztioi.
bereziki ona etorri zaretenei. Bihar, aberri eguna nork berean ospatuko dugu. Munduan bagarela sentituko dugu, ez gehiago, ez gutxiago, gu baino ez garela. Bagara eta badugu, zorionekoak, gora Euskal Herri burujabea.